Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleok eta arratsaldeon mai. Arratsaldeon bai. Arratsaldeon Goiuri. Arratsaldeon. Eta hori orain opera abeslari bihurtu zara bapatean? Nik doinoagatik uste dut zela opera, Zartzuela baizik, ez da Goiuri? Bai. Inigo, gaurko egunez 1838 Elisa Zamakoiz, soprano jaio zen Bilbon. Etxekolanak egin dituzu, beraz? Noski, Inigo. Elisa Zamakoizek bere aita Miguelengatik jaso zituen bere lehen musika eta kantu ikasketak, eta Bilboko afizionatuen musika manaldietan parte hartu ostean, Madrilera joan zen 1854an. Eta 57an, 16 urte besterik ez zituenean, Teatro de la Zarzuela izeneko antzerkian debuta egin zuen. Oso ondo bikote eta zer gehiago ekarri diguzue gaurko sarrerarako? Ezin dugu esan. Suspense! Misterio bat da, konspirazio bat, sarrera, susmagarri, gaurkoa! Hogeita 12 urte dira, Alfred Hitchcock suspensearen erregea zendu zenetik. Egia, Alfred Hitchcock zinema zuzendari eta ekoizle ingelesa izan zen, thriller eta beldurrezko generoetan maisulan ospetsuen egilea. Lanean Erresuma Batuan hasi bazen ere, 1928tik aurrera, Estatu Batuetan aritu zen, 60 urtetan zehar 50 film, baina gehiago zuzendu zituen. Bere esentzia gurean dago oraindik. Izan ere, gaurko sarreran lotura misteriotsuak aurkitu ditugu. Oso misteriosuak, susmagarriak. Hitchcocken filmografia errepasatzen badugu, Sabotage pelikularekin topatuko gara. Momentu batean, Sabotage pelikulan, protagonistak akuario handi batean elkartzen dira. Akuario batean, Inigo, ulertzen, akuario! Akuario batean? Bai, Inigo, bai, akuarioa. Zuei jarraitzea ere... Akuario gaurko egunez 1968an estrenatu zuten Hair musikala Broadwayen. The Age of Aquario. Ulertzen Inigo, Aquario. Bai. Hori da, Hair musikala 1960ko hamarkadako Estatu Batuetako hippie kulturari buruzko opera bat da. Maitasuna, bakea, sexu askatasuna, drogen erabilera... Musikalontakoak dira nazioartean ezagutunak diren abesti batzuk, ala nola Aquarius edo Let the Sunshine In. The Age of Aquario, ulertzen Inigo. Ta hori da lotura misteriotsu eta susmagarria. Akuario bat pelikula batean eta Aquarius abestia? Ai, ze ausarta denez jakintasuna mai. Arrazoi hauzu Goiuri. Inigo, agian ezinbesteko datu bat falta zaigu. John Travolta, Zodiakoren arabra Akuario da! Akuario ere, ulertzen duzu Inigo? Izan daiteke, John Travolta otsaien jaio zela uste dut, baina taz egiten du John Travoltak gure sarrera misteriotsu susmagarri honetan? Ai, ze ausarta denez jakintasuna. John Travoltak dena lotzen du. Inigo, Travolta Gris pelikularen protagonista da, ezta? Bai, eta Olivia Newton-John emakume protagonista. Eta Grisby pelikulan? Zein da emakume protagonista Grisby pelikulan? Michelle Pfeiffer!
Eta gaurko egunez, 1958an Michelle Pfeiffer aktorea jaio zen. Ezaguna da, zine genero ugaritako rolak antzezteagatik. 1980ko eta 1980ko hamarkadetako aktorenik oparoenetako bat da, Pfeiffer. Bere ibilbidean zehar, sari ugaro jaso ditu tartean, Golden Globe bat, 3 Oscar sarietarako izendapen eta Primetime Emmy Award bat. Bueno, onartzen dut, Travoltari esker sartu duzuela hola, xafla Michelle Pfeiffer sarreran, baina hortik Travoltak dena lotzen duela esatera. Baina ze ausarta den ezjakintasuna. Aber, Inigo, zein da zuretzat John Travoltaren dantza ezagunen azinean? Zalantzarik gabe, hau. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame. Oso ondo, Inigo, oso ondo, Pulp Fiction. Eta norekin dago dantzan Travolta eszena horretan? Uma Thurmanekin, ez? Orain esaiazu izidu xerte diniz jakintesuna. Ze ausarta den ez jakintasuna. Gaurko egunez jaio zen Uma Thurman, 1970an, Bostonen. Modelo gisa hasi zen bere ibilbidea, baina 1988an zinemara salto egin zuen. Bertan, aurrekontu txikiko ekoizpenetan eta estudio handietako superprodukzioetan lan egin du. Drametan, zientzia fikzio filmetan, akziogoetan, suspensekoetan eta baita komedia romantikoetan ere ikusi ahal izan dugu. Beste lotura bat Travoltarekin, pixka bat susmagarria bada bai. Bai, Itxaron, oraindik ez dugu amaitu. Aber, Inigo, baldakizu nork baztertu zuen Pulp Fictionen paper protagonista Travoltari eskaini baino lehen? Nork intzionuko? Daniel Day-Lewisek. Daniel Day-Lewis, Lincoln nire ezkerreko hanka azken moikano. Bai. Edo In the Name of the Father, aitaren izenean. Ze abesti puska, Sidney O'Connor. Konzentratu, Inigo, a ver. Daniel Day-Lewis, In the Name of the Father, Pulp Fiction, Travolta. Vale, ez esan gehiago gaur, Daniel Day-Lewisen urtebete izango da, ezta? Bete-betean, 1957an Daniel Day-Lewis jaio zen. Pulp Fictionen John Travoltaren paperari uko egin zion aktorea. Ez zalda misteriotxua? Harrigarria. Bai, ipuin bat dirudi. Horretarako badugu lotura. Gaurko egunez, Vladimir Prop, errusiar ipuinen eruditoa jaio zen, 1885an. Eta horregatik, Jose Mari Carrereren bisita izango dugu, Vladimir Propen figura gehiago ezagutzeko eta ipuinen osagaiei buruz aritzeko. Asko nahastu nauzuezue gaur sarrera honekin, baina gauzat esango dizuet, bizitza ipuin ederna da, badakizue? Noski. Bazen behin batean, da ala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan, naiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago. Naiz ipuinekin une ederrak igaro. Bai, entzuten ari zareten hau gaur gaueko 9:00 Tabakaleran izango da. Popatik proiektu poetiko musikala eskainiko dute. Xavier Creuet, Ekaitz Goikoetxea, eta Ingiru Maiorren lehenengo emanaldia izango da. Barakaldon ere saltxa dagoen hauetan. 7. Bagatza antzerki jaialdia ospatzen ari dina. Mikel Pikaz antolatzailearekin hitz egingo dugu jaialdi hau barrutik ezagutzeko. Eta barrutik esaten dudanean, barrutik esan nahi dut. Kanpora joateko ere aukera izango dugu noski, Josu Iztueta dagoeneko laborategian dugu, eta arekin hitz egingo dugu, baina nora joango gara, hiri bat ezagutzera, natura ezagutzera, ez zait oso garbiratu argituko dizuegu segituan. Nork daki, ze ausarta den ez jakintasuna ez da. Misterio guztiak argitzeko ostiraleroko tribuaren jakitxuen bizita, Conchita Beitia izango da gurekin. Ikusi eta mutila nintzera uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue, eta badakizuen eska naizela. Beraz, teloia irekitzen ari da.
Ume jolas parke batean txori pilo bat ikusten ari gara. Bainuko kortinaren atzetik labana bat eta 2 litro sirope. Leiotik begiratzen duen silueta beldurgarri bat. Eta naiz irratiaren akuarioan 3 sudur kristalean pegatuta. Arratsaldeon uin urpekariok apiriak 29 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok istorioen korapilatzailea, ipuinen hankazgoratzailea, hitzen jostalaria, malabarista, eta oraintxe 3. motoan tropelaren atzetik auskalo ze lasterketatan motorren dabilen gizona. Mai Rosetti, non zabiltza? Kaixo, koko naiz. Rosetti jetxi da mototik, eta gaur mito bat, kondaira bat, eta puin bat zein den diferentzia azalduko dizu. Eta noski hazen da Mai Gorostiaga hemen gauzak korapilatzen eta korapillo horietan trebe eta eroso dabilena, eta nitxirikatzen are gustorago dabilena, Goiuri ez eiza Arandia. Kaixo Goiuri, nire koko naiz. Arratsaldeon! Arratsaldeon! Izketen ari zaizuena, Oiñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak zenbaki ezin ederragoa du, ze 388 du, gero azalduko dizte zergatik den hain polita. Arratsaldeak 4 eta 12 minutu, apirilak 29 badoa iaia 2022 honetan, eta gu hemen 3 gara, baina laister lauz esan da bezala iztu, eta ere prest dago gurekin aritzeko. Ongietorri, bigarren kafera. Nabiltzen barrendik iribiltzen gaur baneki nola irten nola izu edesera iki aski dut esku ekin Mai, koko zara edo mai zara? Nire buruari eten dio galdera hori ere. Buen mai naiz, bai. Kokon maite dutan nahi duzu. Gaza da, mai zaldatzen duzula noretasuna. Zeina zure maite duta, Mai Gorostiaga pozo? Jo, ez dakit, salantzarego naiz azken momentu arte, baina hau botakoet. Beda, atzo gauen iritsi nintzen etxera eta ez zegoen zera faltzeko eta hori, frigorifiko ireki eta, kitarra jotzen da gauza batzuk aurkitu, eta izugarre maite dut gaitasun hori, noizbenka, horrelako gauzatxok hartzen frigorifikotik izkin mezberdinetako osagaiekin, sekulako afaria prestatzea. Ez dakit, maite dut gaitasun hori, askotan, nahi ez zait askotan gertatzen, baina atzo zan ez dakit, inspirazio etorri zaidan, eta baten horrelako, pitxupare bat hemen dizea, beste zea hori, beste saltxa gotxo bat osatu, eta izugarrezko platera egin, eta poliki jandastatu egindako lana, ez dakit, arroa, maite dut gaitasun hori. Emeki gaztu nahi nuke orainaz gaine zer denik. Eta zure maite duta, Goiuri ez Arandia? Nere maite duta da denboraren pertzepzio desegokia. Gaur irakurri dut Mr. Bean telesaiak soilik 15 atal izan zituela. Eta nere denboraren pertzepzioan gutxienez 10
denboraldi irauten duen telesail bat da Mr. Bean. Pentsatzen dut gertatzen dena dela, txikitan behin eta berriz ikusten nituela atal berdinak eta nitzela hartzen atal beraz zela. Pippi Langstrumen telesailak 13 ditu. 13 atal, besterik ez. Eta nik esango nuke, lau urte nituenetik 16 nituenera arte ikusi nuela Pippi Langstrum behin eta berriz abentura berriak bizitzen, eta horixe, Mr. Beanek 15, Pipik 13, eta nire pertzepzio desegokiaren arabera asko luzeagoak dira. Beraz, maite dut nire pertzepzioa, ze luzeagoak izango balira asko zobeto, beraz, horixe. Hemendik esan dute kaixo, Inigo ze politia kamiseta. Bueno, hau nik uste esan diazula Gorka, ez da lehenengo aldia jartzen du alkandor hau. Tira, eskerrik asko. Nire gaurko maite duta da nire antzerki taldea, Bergarakoa, 2 lehiaketara orkestu gea, eta zenbat gauza egiten dan, antzerkian. Posten gea, Gorka. 500 saio noiz galdetzen dute hemendik. Oraindik pixka falta zaigu. 112, hain zuzen ere, 111. Batuketak egiten hasita, ez da egit 500 kontatu beharko litzateken. Baina lasira saio horren inguruan kaka esente emango dugu 500 heltzen denean. Nik buruan dut abendu inguruan izango dela hori. Behin kontuak egin dituen da data zehatza ere atera nuen, baina gero izango gora beraren baten saioren bat ere ahaztu zaigu, alegia 300 saioa da gero 301 eta horrengo gunean berriro 301 deitu saio horri. Eta orduan, akaso 500 egiten dugunean, 502 edo 3 eginda izango ditu. Baina... Eta hemen diote, ta zein zenun, eman errezeta, Mai. Bueno, gutxi gora bera, azkar esan da. Baziren petxuga batzuk altomillo. Errezeta bat oso gustoko egiten dugula eta sobratu zan pixka bat. Eta gutxi zan afaltzeko, eta orduan hartu, txikitu, piper gorri pikillokok egin ebai, txikitu ebai, nastu, gazta pixka bat, on bat, txikitu eta nastu ebai, eta urdaiazpikoarekin rollitok egin, eta gainetik beste gazta mota, gainetik bota eta piper beltza pixka bat gainetik. Mikroondasen sartu eta salsa mostaza aparte tita baten egindakoa. 15 minutu eta izugarrizko errezeta. Ez dakit noiz errepikatuko dudan, baino aztezina. Jo, izu, nola iniz errepikatuko dudan datorren ostiralean ekarri? Espero ez, frigorifiko hau txikit, otia, bestela ezin da horrelako errezetarekin. Nik esango nizueke gauza bat, Mai da sarreren erregea. Eta ez bakarrik ostilaetako sarreren erregea, hori bakasu ere, bai. Ez, bazkal aurreko, plater, sarrera moduko platerroien, erregea, afaritxoetan hori ikusi izan dugu. Azkenekoan ere prestatu zidu, baina Josu iztu eta urruntze bilen, bidaiatzen, eta, agoitzari dagokiona, bidaiariak bidaiatu egin behar du, eta galtzen ditu horrelakoak. Josu iztu eta, arratsaldeon, tangit horri aspaldiko. Arratsaldeon, pena eman zidan, afari horrexek. Baina, gero Maik kontatu duen aritik, eta zenean viajetik, nire frigorifikoa nik utzi bezala egoten da. Eta utzi nuen utxik, eta topatu nuen utxik. Eta orain, maite duta ere izan liteke hoientzat ez. Guk hain erresatzen ditugun ingrediente guzti horiek daudenak, nik gustatzen zai jakitea nundik datorren bakuitza, ez bat etorriko da lurretik, beste etorriko da behi baten errapetik, beste bat etorriko da txerri batetik, edo beste nun baitetik. Gustatzen zait, pentsatzea gauza txiki bakuitzaren atzetik zer ote dagoen eta zenbat lan ote dagoen, ez? Noski katearen lehen horretan fijatzen naiz gehiago, horiek direlako gero viajetan ikusten ditudanak. Ez dizuet menua galdetu, ez dizuet galdetuko azken afariko menua, baina seguro goxoa zela. Oso goxoa zegoen, eta jake hain gastronomiko jarri zareten, ni ere gastronomiko xamar jarriko naiz. Maite dut gaur lagun batekin dastatu dudan gazta. Maite dut lagun bateko oparitzea gaztapuska bat. Ekarri diotelako, eta hau nik osorik ez du jango, eta hemen gaztapuska bat. Eta gainera, piperbina hotza dauka, pimentoia dauka, dela berako pimentoi horitakoa dauka kanpotik, eta azala eta guzti jan behar da. Eta gaur, beste lagun bat, etorri da bisitan, asfaldiko lagun bat, denbora batean ere, hemen estelako bizi ikusi gabe, eta azken egunetan hemendik ibili da. Eta esan dit, izu hau eta beste da, juntzaike hori pixat erostea, eta
Azta badaukat hemen lagun batek ekarritako eta probatu ingo dut. Sagardo botia ere ekarriko. Eta maiketako bat improvisatu dugu hemen gure laborategian, gazta erra zegoen, ogiera bai ere bai, baita sagardoa ere, baina maite dut da aspaldiko lagun bate topatu. Osasun arazo baten ostean jakin gabe ze puntutaraino osasun arazo horri buelta emango dion, ze badira osasun arazo batzuk, gure bizitzan alako zama osten dutenak, eta konturatzea, ostras, vuelta ondi eman diola eta asko zubetu dagoela daguna eta akaso esperantza ondirik etzen nuenean, ez? Zama honekin tira beharko du eta ez ikustea espero etzenean eta osasun ikuspegitik dagoeneko epeak errekuperazio epe horiek beteta zeudenean batean klak bat egin eta osatuta ikusten duzula, horrek poza handia ematen du, izan sagardo, gazta edo sagardo eta gaztarik gabe. Eta zindagizu, ez dudala inoiz, askatuko handik bota. Arratsaleko 4:21 eta maite dut ere abitaldearen Gardena kantu hau, oso dut gustoko. Zure gorputzera eta Bai, izan dizuet inoiz, barkatu. Ez dudala inoiz, askatuko honela, dena, ekin zai, Gardena, Eta 4:22 jotzear ditugun honetan, bigarren kafean, naiz irratian zarete, eta guk saioa hasteko moduan daukagu, baina seinale bat ari da sartzen hemen mailean, bai, zutan egon, Nick Fuse, bai, misterioaren espaziontzi honetan, Nick Fuseak, badakizu zer den Nick Fuse bat, Nick Fuse bat, gezurra kontatzen duen zerbait, gezurretazko notizia bat, baina horrek ez du esan nahi, horratzean egirik eskutatzen ez denik, beraz, ez dakit, mai, zezin da gaurko Nick Fusea? Nick Fuse, titularra, titularra. Elon Musk Tolosara etorriko da 3 aste barru. What? Elon Musk Tolosara etorriko da 3 aste barru, benetan. Okerketa lanean ibili naiz eta ikerrez banago, Elon Musk Tolosara etorriko da maiatzan. Eta nondik atera dut albisteu? A ber, guazen azken egunetako albiste batzuk errepasatzera. Bai. Elon Muskek Twitter erosi du, hori argi daukago, ez? Eta hasi da ja aldaketak egiten sare sozialen. Badirudi batez ere nerabeak direla bere helburu nagusietetako bat aldaketak egiterakoan. Jokin Bildarratzek esan du Euskal ikasle guztiek ordenagailua izango dutela. Zakizen bat milio inbertituko dituztela eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak dio LH5-etik batxiller 2 mailara nerabe guztiek izango dutela portatila. Hemendik aurrera dena portatilarekin egingo dute ikaslek eta ordenagailua ezinbesteko izango da ikasle nerabentzako. Baina orduan, nola kopiatuko dute azterketetan? Nola egingo dituzte txuletak? Kontuan hartu, Bildarratz Tolosarra dela denok dakigu. Bai. Tolosako alkateoia. Bai. Eta maiatzaren 19 22 Tolosan, Aragi 2022 ospatuko da, txuleta festa. Okerketa lanean ibili naiz eta ikerrez banago, Bildarratz harremanetan jarri da Elon Muskekin eta gonbidatu dio Tolosara etortzeko Aragi 2012 jaialdira. Elon Muskek masterclass bat eskainiko dio Euskal nerabei azterketetan txuletak egiteko Twitterren bidez. Txuletak, nerabeak, Bildarratz, Twitter eta Elon Musk parrillan jarri ditugu gaurko Nick Fuseen. Entzun ondo, Elon Musk Tolosara etorriko da 3 aste barru. Eta egia, ala gezurra? Begien artean zurra. Goiuri, zematen diote gizon honi gozaltzeko goizetan? Musk uioak. Entzule maiteok uste dut oporrak behar ditu dela ezin dut bi hauekin. Astea ezin horrela maitu. Beti ondoko karakan, karakan.
con taca taca con taca. Eskerrak Josu iztu eta etorri den eta oreka pixkat emango dion bigarren kafearen espaziontzi ero honi. Iztu eta ik bide honetik emango baituk ez da? Saiatuko nauk. Aspaldi izan gabe eta, bueno, bidai freskoekin zatoz. Aipatu dugu, irira, natura girora, ezkenek iraus ondo noruntze egingo genuen bidaia, eta argitu barko diguzu. Ez dakit zein den gure itinerarioa edo gure ibilbidea. Bai, pixkata esantutan ibilitako lekutan, izan dira hiriak eta natura, batzutan natura dago hiria erdian, parke erraldoi baten izaliteke, eta batzutan hiri badago naturaren erdian, ez? Gero guzalkatze ditugu bidaietan, joan geha Monfraguera eta Lisboara. Bueno, Monfrague Parke Nazional baldin bada, eta Lisboa, Portugaleko hiriburua baldin bada, egiten dugu mentalki bereizketa hori. Bai, nondik noa ibiliko gean, bai paisaian, bai zer eramango dugun, jazteko, leku bakoitzera. Bakoitzak modu desberdinak bizi ditugu hiriak eta naturari parke nazionalak aipatu ditut, izen propioak entzute gehiago dutelako. Hasiko dugu bidaia. Hori egin daiteke biziret hartu eta abiatuta, egin daiteke furgonet hartu eta abiatuta, egin daiteke ziurrenik garraio publiko bitartez, Lisboara trenez iristea, autobusez iristera aukera bada. Nola osatuko dugu bidaia da, nola proposatuko dugu, Josu? Ni furgoneta zein dut azkenekoa, baino gero garraio nagusiari beti gehitzen diogu berezkoa duguna, ez? Oinez ibiltzearena. Gehienok, oinez ibiltzeko suertea daukagulako. Natur ikuspegitik adibidez, ez dakite, babes gune gorena izan liteke parke nazional bat. Horrek ez du esan nahi, babesik gabeko leku zoragarria horik ez dagoenik, eta parke nazional guztiak, parke nazional batek, defraudatuko ez gaituenik. Zerbaiti adjetiboa jartzen digunean, arriskori badaukagu. Liburu batek bezala, bestsellerra edo pelikula batek, 5 Oskar lortu ditu. Bueno, horrek jarri dio fama, bero baliteke gero ez norberaren iritziakin, baliteke norberaren iritziakin bat ez etortza. Adibidez, ez dakit, mendik kanpora joan garen ez, estatuan edo 16 parke nazional daude. Batzu dira ezagunak oso bisitatua direlako, beste batzuk oso gertu ditulako, beste batzuk zerbait ikusgarria gertatzen delako. Adibidez gu hemen bizi garen ontzat, Ordesako Parke Nazionala, Pirineoa, guretzat ezaguna, Parke Nazional PN hori ez itzulten asteagatik, lehenbizikoak estatuan izan zian Covadonga eta Ordesa. 1918an sortu ziren 100 gehiago urte. Orduan batek izan zuen kezka esateko, inguru hau, gune hau edo paraje hau babestu beharko genuke, ez dakigulako gerora nolakoa izango den inguru hau, edo ze martxa emango duen mundu honek. Gizakia basatia aurrikusi zuen norbaitek, orduan, ez? Ordurako jarik uste. Nahiko basati izango ziren asko ere, baina. Biankeko asko. Eta ordu norbaitek, pensatu zuen, Europako aurrenekotako izan zen, lehen biziko parkeak estatu batuetan sortu zian, baina, norbaitek eukizun idea hori babesteko, nola babestu. Zaila da, gauza bat babesteko arautu inbehar delako, eta araudi batzuk debekoak ekartzen dituelako. Kontua, parke asko dago, adibidez, teidekoa ezagunena izango da, segura asko, edo Irla Atlantikoena Zies inguruan Galizian, edo inori ezagunen gotzaion Cabañeros izeneko bat. Ni ego naiz orain bitan, Monfraguen da, Doñanan da, oiei buruz hitz egin dezakegu, ez? Zer egiten du batek, garraio baten, autobus estrenez, gerturatzen denean olako espazio batera. Zer egiten duen ez? Zer egin dezaken. Eta lehenbiziko izango da, zurasko juna horretik, informazioa eukitzea, urte garaiak asko markatzen baitu gauza bat edo bestea. Parke Nazional baten badago kontinentea, esango genuke paisajea bera, eta gero kontenido edukia bera, ez? Ikusgarritasuna izan liteke parke baten erakusgarri, edo izan liteke interesa
endemismo bat dagoelako edo fauna babestua dagoelako. Orduan, bueno, jakitea, ze urte garaitan jun, eta gaia bertan badagoen, visitor center edo interpretazio zentro olako zerbait, nolabait idea bat egiteko. Hori nik egiten dut, usteten ere deformazioare badela, nik panel guztiak irakurtze ditut, informazio zentro guztieta esatzen ez, asko galdetzen dut, batzutan gehiegi esaten diate. Hemen alderantzizkoa, eta hemen ez dut galdetzen da gehiegi hitz egiten dut, baina normalen asko galdetzen dut. Eta odon, bueno, dakien jendeari galdetzea, zein dan dakien jendea? Bertan bizidan jendea, segura asko bizimodu bat arekin lotua baldimadu hobe, eta bestea da, teknikoak, izan litezkenak, biologo, gida, zaintzaile, basozain, olako jendea. Hori egiten dut asko. Eta gero, nola bisitatzen duzu, espazio, olako gune naturala handi bat, bai irudikatu, Gipuzkoako parkea balima da, hundiena zer egite zuzuk, goizutatik, Hernanira sartuta, ez dezu ia zer ikusiko, ez. Moduren bat idea orokorra egiteko, nik usteet badaudela bisitak gidatuak, batzutan ibilgailu berezietan, Doñanan kasu adibidez, o Monfraguen. Eta idea orokor bat hartzea, nire iruditzen zait oso importantea dela, paisajea bera ulertzeko, ez. Adibide bat jartzeagatik, Doñanan adibidez, gu Doñana hor, osatzen dugu Andaluzin, Rocío, peregrinazioa, flamenko dantza, eiza furtibiteko lekua, hainbat politikarientzat, ezakize palazio, hainbat bisitarientzat, Doñana ere zabal bada. Eta hor daude, lau ekosistema edo, bata da ondartza, bestea dunak, eta bestea sasi-sastraka, edo matorrala hitze zaio, eta bestea seguneak, ez? Hori ezin dezu danazuk ikusi zeure kabuz, ezin zeare abitu mendiko oinetakoekin da, hori ezin da egin bideak ez daudelako, edo urrutik daudelako, edo beroa hotza egiten delako. Olakotan bisita gidatuaren zalea naiz. Beste batzuk ez dira zale, beste batzuk, niri inorkeze kontatu baino, ni nahi junda, bokailoa janda, pasan nintzen da, ez duen ezer ikusi, hori bestea da, jende asko defraudatu iten dala parketan, batez ere, paisaje bali bada, eguraldi txarrak. Eta bestea, faunarekiko espektatibik gehiagi sortzeak. Osea, parke bat ez da zoologiko bat, parke batean ez daude sarriak, edo ez daude lintzeakan zuk ikusi zai. Haie ben martxa daramate, ziur asko erresagoa da, egun sentian ilun nabarrean ikustea, goizeko eguzki galga azpian, baina normala, fauna bere martxa segituko du, parke naturala izan edo ez. Eta, odon, hori bai iruditzen zaitela askotan, frustrazioa da espektatiben parekoa. Zuk esatu etzu, Doñanan daude lintziak eta lastea, area jundez, bazu lintziak ikusten, mierda bat, ez dago ezer jungian, basurde bat ikusi genuen da, orain bat eta, bueno, ni horregatik juten naiz, nahiago gutxi ikusiko dela pentsatu, eta asko ikusten, zehoza ikusten badet, post-pozik antatzen ez. Gero, bisitak gidatuen edo, pixkatak gauzak azalduko dizkizun norbaitekin, hori izaten da sentimentu kontrajarri bat. Ze, neurri hartzea edo pentsatzea noiz bai, noiz ez, zein tokitan benetan bereziko duen, zein izango den bisitak gidatu on hori. Ze, txarraskoak ere badaude, baina ikaragarri honak ere bai. Eta, zaila hoxe da, ez? Nola aukeratu, nola erabaki zer egin horrelakoetan, ez? Berdin, parke natural batekin, hiri batekin, edo auzo bat ezagutzerakoan, ez? Hiri bateko auzo batean barrena, sakon, xehetasun eta beste begiradatekin zara kontatuko dizun norbait, ez? Eta hor, ez da egite, badagoen protokolorik, baina zaila da, aukeratzea, eta zaila erabakitzea nire kabuz ikusiko dut edo ez, ez da? Hori pea pentsatuta neukan, hirietara goazenean, ez? Esan dezun aritik, zuk egin dezakezu asko irakurri eta gero zure esplorazio personala gehitu, gidak edo liburuak edo historia edo dena delakoa, eta bestea da bisita gidatu bat. Bisita gidatu batean dago, hau ze gidari dan. Ona izatea, batzutan ez da nahikoa. Gidari oso ona, baina bisitako taldekideak baldin badia bulloso batzuk eta listillo batzuk, bisitari ere
kakadurrek. Koñatu kuadria batekin topatzen bazea. Edo despedida bat, edo dena delako, interesik gabeko jendea, apuntatu da, apuntatzeagatik. Baina, bueno, badaude gidari onak, guk adiezain Monfragoan izan dugu bat, eta, ipak asko zekien, oso ondo esplikatzen zuen, amaiketako ere egin genuen antxe dehesa, paisaje tipiko horren zuaiz baten azpian, justu artelatz bazan, alkorruke bat. Odon, karo, anatetzen zu udai azpiko eta lehen esan dugu frigorifikoarena ez. Gau nirikitzen duz, atetzen zu udai azpiko pixka bat, eta, klaro, ja irudikatzen duzu, txerria, korrika, eskurra jaten, eta la. Han irikitzen duzu ardo botila eta irikizun kortxua da ondoko artelatzarena. Jaten duguna paisaje zati bada ez. Paisaje zati bat, paisajea. Behintzat, nik gaztapuska jaten detenean, jaten dut edo gehitzen dizkiot aralarreko belarra eta artzaina eta ardia gestea ez dakizetela. Ardoari bestizo zer. Bueno, hori bera ulertzeko leku apraposa da eta suertea handia izan genuen, gidari Jaime, aipatu bet, oso jatorra zelako. Batzu dia beharritxuegiak eta gehiegi kontatzeutenak, beste batzuk galdetuzko kontatzeutenak eta beste batzuk ez dakizu bere zolakoa da, egun txarra daukan, guk ez ditugu dana berbetiak izaten. Eta, bueno, nik uzet hori utziko genukela bakoitzaren. Gaur egun gauza arriskutsu badago, da gomendatzearena, ez? Sare sozialetan ni ez nago, baino alako taberna bat ez dakik jan genuen una mierda. Asko itxin behar da, zekina dago. Baina hori iritzi horiek batzutan izan litezke zuzenak eta beste batzutan okerrari gehitu eta intentzio txarra eta gehi. Eta zure pertzepzioa, zure petralduta egun hortan, gozetuta, presasko, tabernariak lan alepo eta ezin zure abiadura desiratu horretan lan egin eta... Lehenguan, Goiuritabiok aritu ginen hemen ez, Lonely Planet eta horrelako agenden inguruan eta zale edo ez, eta ni naiz bat ere aldekoa, baina onartzen dut batzutan zerbait jakiteak eta mesede egiten duela, historia ere, ez da egit, herrialde batera joan edo hiri batera joan eta historia ezagutzeakotan, ze bide hartu. Historia hola oso orokorrean, Wikipediak berak zerbait kontatuko dizu. Hortik aratago jakiteko ere, baina historiak ere baditu interpretazio asko eta liburu batek interpretazioaren alde bat edo kontatuko dizu. Ez dauzkate iritzi garbiak, dauzkat zalantza asko horrekin bidaiatu dute horrelako informazio deixente bilduta, bidaiatu bat ere gabe, bertakoen bitartez ezagutzeko privilegiotik noski gauzak ederra dira, baina askotan bertakok ere baditugu oinarrizko behar luketen ezagutza batzuen gabezia. Hiri bat ezagutu eta hiri hori azaltzerakoan ez jakin, hiri hori zerk eraldatu duen, ez? Izan daiteke trenaren iritsierak, izan daiteke Bilboren kasuan industrializazio gordinak eta Begoña inguruan eta hainbat baserrik orain dela urte, hamarkada gutxira arte oso euskal giron eta oso nekazal girotik hiri bat irudikatzen zuten eta gaur egon aldatu da. Edo duela 2 mende, Donostian esaterako, errege horretzak, eta, badira gauza batzuk, nik orain bota ditut, zertxo baite entzun dudalako, baina hori jakinga bere hirietan bizi den jende asko badago, eta... Nik kriston sortea auki dut, nire bidaietan gustatzen zaitelako bisita gidatuak egitea, bereziki hirietan, ez, edo bidaia balin bada motza, pixka bat jakitagatik, hori orokorra ez, en plan, hiri honek sute bat jasan zuen ala ez, nolakoa zen sutearen aurretik, sutearen ondoren, eta eduki dut sekulako sortea ze gehienetan topatu ditudan pertsonak, bisita gidatu horiek eskaintzen zituzten pertsonak zoragarriak ziren, askotan izaten dira, ez dakit, Europako hirietan askotan historia ikasi duten pertsonak dira, eta horrek sekulako testu ingurua... Eta pasio asko. Eta pasio asko, eskaintzen dio kontakizunari, eta esan behar dut, eta nik hau gutxitan egiten dut, baino garrantzitsua da, nik zerbitzu hauek kontratatzerakoan edo askotan ikusten ditut interneteko iruzkinak, ea zer dioten jendeak, eta gero niri ahaztu egiten zait idaztea. Iruzkina egitea. Iruzkina jartza, baina nik askotan erabiltzen dut, eta gaur egun badaukagu zorte hori, ikusteko, bisita gidatu honek balio, merezi du, edo honek ez du merezi,
ez dakit, azkenen beste pertsonen iritziak behintzat ikusi ditzakegu online, eta gero agian zuk erabaki izakezu, bueno, agian beraiei ez zaie gustatu, baina niri gustatuko zait, edo hauei asko gustatu zaie kontatzeko modu hau edo historia hau, eta niri ezain beste, baina behintzat erreferentziak gaur egun interneti esker leku askotan badauzkagu, eta hori ondo dago. Bai, ni agenda hoien eta pixkate, interneteko hainbat gomendioetatik gehien, ez dakit, aserretu edo arraroen egiten zaidana da, hiri bat edo leku bat ezagutzeko tempoen errespetu eza. Ezin duzu hiri batera asteburu pasa joan eta bertakoen bizimoduarekin nahasteko aspirazio izan. Ez. Eta hori agenda hauek egiten dute, Lonely Planetek esango dizu, taberna hauetan bertakoen bizimodua Lisboarik autentikoenean eta turistak ez dauden hortan sartzen zara, zenbat gentrifikatu den hiri asko horrelako gomendioi esker, gomendioen erruz, eta horrekin egiten dut bereziki talka, ezain beste agendaren liburuien lehenen gorriekin, oinarri historiko batzuk, erlijioa, hizkuntza, kultura, jakin behar da norazoa zen, eta minimoiek, baina gero badago ez guk emango dizkizugu, guk hiri honen milioika ale saldu dituzun horrek emango didazu, hiri honen berezitasun, eta hor, iruditzen zei, badala, akats bat, eta uste dut benetan, 3 egunetan hiri bat ikusi nahi baduzu, zoaz, ikusi, aldana, baina aspirazio superlatibo hori, ez ni izango nahi zirieu berezien bizi duena, hortarako denbora behar da, eta denborak berak eramango zeitu, leku horietara edo beste batzuetara. Eta hausaz, jende ezagutuko duzu, altxaburua telefonotik, eta jende ezagutu hortatik ez, gertatzen dira gauzak. Eta kontziente izan zertara zoazen. Eta pixkat, uste dut, estigmarek endu behar dugula, ez? Bueno, nigo nahi ziri batzutan bizpairu aldiz, eta hiri horri buruz gehiegi jakinez. Egon naiz, gustora egon naiz, jendearekin egon naiz, akaso norbaiten bizitan, zerbait bizi izan duzu bertan, eta ez dakizu, ez dakit, Lisboaren kasuan, klabelen iraultza ura ze inguruetan eman zen, eta zer egin izan zuen bertako arkitekturan. Hori behintzat ez dut interes hori izan, ez? Ez da zer gertatzen. Hori ere bideatzeko modu bada, baina hori presaka hiriak zukutzea, uste dut hor dagoela agenda horiekin daukadan talka. Egin dugu salto naturatik hirira, banuen asmoa, noski, baina gira, lehen etzion besterik, gira idatziak zaude, Lonely Planet, Trotamundos, etzion beste modurik, odon, irakurri, idea bat egin, eta gainera, albazan, zuk ezagutze zenuen hizkuntzan irakurri. Hemen suposatzen dugu denek inglesa dakitela, frantsesa edo beste zerbait, baina zuk irakurtzen badezu omanei buruzko gia bat, bertako hizkuntza bali mago ez duzu lertzen, zurean ez dago, beraz prestatutako hizkuntza batean inberko ezu. Hori bukatu da, gira fisiko hori bukatu da, zen Googleen behiratu ezakezu guztia, bai historia, bai kirola, bai azken uholdeak, xuteak, arazoak, denetarik, ez? Ondon, iristen zean lekura informazio batekin. Eta, hor ere, arriskua dago, esan dezuna inigo, esan dekena ez, hiri batzutan askotan junda gutxiago ezagutu liteke, egun gutxitan behin, egon da baino, segun ze jendekin, segun ze egoeratan badago beste gauza bat, teknologiak pixka bat galdu arazi duena, eta niri asko gustatzen zaidana da jendeari galdetzea. Nik ez dut telefonoari begira espaloiak pasatzen ibili nahi jakiteko ez daki nungo erakusketara noala. Nik jendeari galdetzen dio, naiz eta jakin nun da hon, ez du olata, ez dauka ideari, hemengo ematen du, ez dauka idearik, eta beste batei galdetu, eta hori bada jendea ezagutzeko, hiri bat ezagutzeko modua. Ordua ere, goizean kozortzitan, gehiena lanea doazenak presakadi joaz, eguardian bazkaltzera doaz, ni askotan juten naiz bertako jendea juten dan lekura bazkaltzea. Ni nahiago buzodun baten atzetik jun, nun bazkalduko dun jakitera, ni bezalako beste bat gia bat hartu eta antxeri joa. No dejes de visitar la cervecería, no seke, eta hori ajunda, zen aska, jende pilo bazion. Eta zenak depa. Ibezela jende asko hona etorri dalako. Modu asko da hiri batean ibiltzeko, eta gero izakera asko dago hiri batean ibiltzeko. Otsebera asko ikalde musikaletik edo nik dauzkadan kezkak edo koiruik edo maik dauzkanak desberdina dira, beraz.
Beraz, hori da askatasuna, ez? Periferian ibiltzea, bai, niri hirietan asko gustatzen zait periferian ibiltzea. Hiriak periferiatik erdigunera zeharkatzea, Bai. hiri oso handietan akaso oinez hori ezin da egin, biziletan hiri gehienetan egin liteke, hiri oso arriskutsu ez bada, bestela metro edo autobusean, ez, kolpetxo batzuk egin da, baina askotan iritsi hiri batera da pentsatzen duzu, hemen txirotasunik ez dago, ez, junai periferiara. Hoi da, eta lehen, aberatsak, hiri batzutan alderantzizkoa gertatu da, lehen, aberatsak residentziak zeuden periferian da, miseria kalean, eta hoain, askotan alderantziz da, osea, lujoa egon iteke erdian eta periferian miseria, ez? Bueno, nire adiez, uste eta adibide bat inoiz kontatu dela, hemen Venezia goizetan martxa nola jartzen den ikustean, niri izugarri gustatzen zait, osea, nola juten den fruta emango duen vaporetoa, nola juten den hormigonera, nola juten den elektrizista zehartuta bere iskilara bizkarrean, da barkuan, noski ez, eta hori gustatzen zait, imaginatzen dudalako gauero desmontatzen dan bizitza hori, igual taberna baten azken kafeakin ez bigarrenarekin, azkenekoarekin, nola montatzen dan urrengo goizean, ez? Eta hori, noski, beldur fisikorik ez badago hirietan, ez? Nik ere pasadet beldurra, eta ez da berdin bisitatzen beldurtuta hiri bat, olasait. Ez da berdin euritan ikusten, edo eguzkionakin, ez da. Eta hirien desorduak ere ezagutu behar dira. Eta askotan desorduak ez dira gure desordu berak, eta ez dakit, niko dut Xangain parranda batetik bueltan, goizeko 5:00 inguruan, Xangai ondoko ibaia, borbortzegoela. Han batzuk azokan, besteak korrika, beste batzuk ez dakit meditazio moduko ariketak edo egiten, besteak paseoan, nola, posible, eta gero hiriak bere beste martxa bat hartzen zuen, baina goizalde hori ikaragarri berezia zen, ez, eta akaso ez zaizu bururatzen goizeko 5:00 hoteletik edo hostaletik edo zaudentokitik ateratzea goiz hori ikusteko, baina badago zerbait, ez da. Bai. Badago eta uste hori, norberaren esku dago, ez? Informazioa gaur egun badago, eta gero, bakoitzak erabiltzen du hori nahi bezala. Zuk suerte izan duzu gideekin, gero eta gida voluntario gehiago dago olako lekuetan, berez ez dutenak ezer kobratzen, gero, xoxa batzu, propina baten truk egiten dutenak, eta, hoien artean ere denetarik egongo da, eta gero zu bakarri zoazen, eo zure lagunekin zoazen, eo lehen egondako norbaitekin, eo eske kasuistika, bertako hizkuntza ezagutzen duzun edo ez ere bai, ni badakit Finlandian, bereatan ere ez da inglesakin moldatuko naizela, eta Frantzian o Senegalen, Dakarren beste modu batea, eta aldiz juten banaiz gazteizera, nitzeiten dian bizkuntzak badakizkit, beraz, abantaila batzu ditu leku batzutan, eta beste batzutan ez. Eta ero aldartea bera, ez? Kartera lapotu alimaizue, ez dakit Frankfurten, ja raiatuta balima zaude, ja igual Frankfurt etzaizu, ja hainbeste gustatuko. Jode, izan da zure esperientzi txar bakarra, eta hortikan aizea generalizatzen, hori uzet ez dala egin behar, baina ez da erreza ere adjetiboak ez jartzea leku bakoitzari. Izan natura, izan hiria. Oso garbi geratu azkenen, nondik ibilizaren azken aldian? Nik bota dut hor Lisboa, baina... Nira ez Monfrauen, Parke Nazionalean, Portoleko herri txiki batzutan, Monsanto izeneko herri txiki batean, oso turistiko baino oso berezia, Lisboa, Nazare hor surflarien... Olatu erraldoien guneaz. Bueno, kistona izetea zegoen, da, norbera daki ze gustatzen zaion eta zer ez luken inoiz egingo. Nik adibidez, hango olatuaren argazkiak, ikusi nituenean, beste norbetek egiten du, eta ikusgarria da, eta arriskutsua da, eta, Algarve, eta, denetari pixka bat, 15 egunetan, da oso urrutira jungabe, eta furgonetaz da taldetxo bat ginen.
eta eguraldi hona izan dugu hori. Eguraldia viaje batean da, inoren esku ez dagoena, inoren meritu ez dana, eta ondo edo gaizki markatu dezakena. Ez hainbeste irian, ze irian, bueno, edo museoa, edo zerbait hartuko dugu, edo alako bisitatzeak merezi du, naturan, dan dezagun, intemperien eguraldi txarra. Eguraldi txarra ez da beti euria, batzutan da gehiagizko beroa, haizea, lainoa, elurra izoztua, ez zea berdin ibiltzen, ez dakit, hiri aldapatxu batuen adokinen gainean udan pasiatzen, Estokolmon adibidez, Ganeslanen ez zea berdin ibiltzen, udako zean, edo neguko izotzetan, hankaz gora bazoaz, bian goizen da, o hankaz gora zoaz, edo telatu bazterretik, zea erotze zaitzu, oitako izotze, zea bat, burruntzi bat buru baina. Don, bueno, leku berdin ere, desberdin bizitzea polita. Osea, leku berdina hori urte sasoiek ematen digute guri, leku bera, oantxe basoa, udaberria lertzen, hasieran erreka ondotan, da gero goiko basoetan. Udan, berdetasuna tope, udazkenean koloreak, neguan osto galera. Leku beretik ez gea mugitu eta hori dan ezagutu dugu. Eta Karibeko hondartza tropikal batean, hondartza tropikala da, eta palmerak eta itzala eta okerrak ur gardenetan, baina hori 365 egunetan berdintxua da. Beraz, ezer kanpokoa kanpokoa goraipatu gabe, gurea ere, earra da. Jende asko eta bida gugana azken oporra hauetan ere. Mentxari garantzuten Duke Ellington eta John Coltrane, In a Sentimental Mood kantuan, Duke Ellington gaurko egunez jaio zela baliatuta eta gure sarrera misteriotsu hortatik kanpo geratu zaigula, baina Maik esan dit, akaso momenturen batean kantua sartzeko aukera izango dugu. Eta kantu honekin aukera izango dugu, Josu Iztu eta agurtzen hasteko, ez dakit, luze ongintezke, hirietan eta natura guneetan, bizi daiteken eta nola bizi daiteken hori aztertzen, aukerak ere izango ditugu aurrerago, baina azken bidai honen inguruko ez da egite azpimarrarik egingo ote zenuken, Josu, zuek hau furgonetan, talde txiken joan zarete, ze izan du berezirik? Badaude gai asko paisajetik ateratzen direnak edo bestela ikuskizun batetik, ez? Adibidez, dehesatan paseatzen zoazenean ikuste dituzu, zerriak, ardiak, zaldiak, zezenak. Eta ikusten dituzu liria zezenak adibidez da. Horre bakoitza eramaten du bere esparrura, zezen zalea baldin bada, da zezen liriako zezenaren monumentua, patrimonioa. Eta beste batzuntzat, beste zehozer, ez? Baina, ez ona edo txarra izan gabe, ez? Hori, adibidez, erlijioak duen indarra, ez? Aste santutan, zenbat profesio nazareno penitentzi, zenbat ama birgen santu kapirote, Jesus, futbola eta erlijio izango da mundu ontan, gauza gehien muitzen duen jendea, ni flipatuta geratzen. Eta azte santu izango da erlijioaren Champions Leaguearen finala, ez da? Finala, baina eskerri bakuitzean badajozen Extremaduran, gaur aterakoa ez dakin nungo, eta gero adjetibak ez ditut orain gogoratzen, apuntatutak egan itzu batzuk, el Jesucristo descalzo esclavo de Jesús, el Nazareno perdido en el monte, no sé qué, la hostia, eta gero atekoa el encuentro de la Virgen dolorosa de no sé qué, la hostia, kriston movida, ez? Horrek zein darra dauka, nik aspaldi nuen apostasia eta iruditzai beste herrialde batean bizina izela, ez da, la hostia, tiroia dauka erlijioak kasu hontan honek eta beste leku batzutan beste batek, ortodoxoak ikusi ditut hor Zelensky eta Putin ere ospakizunetan eta bakoitza bereari ematen dio kristona. Pero, nik adetu naiz harrituta. Suspenditu nintzen eguraldi txarratik. Badirudi, hainbeste sinisten duzuna ama birgein eta beste horrek ez duela hainbesteko eraginik, bestela eguraldi ona izango lukete prozesio guzti. Eta ez. Josu Iztu eta eskerrik asko, segi ondo eta laiztera arte.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Eurogeita bost urte betetzen dira Gernikako bombardaketaz, eta geurekin dugu Gernika 26 de abril de 1937 liburuaren idazlea, 10 urteko ikerketa lanaren emaitza dau, eta geurekin dugu Xabier Irujo historialaria eta Nevadako Unibertsitateko Euskal Ikasketen Zentruko zuzendaria. Bombaketa izan zen bi gauza nagusiki. Alde batetik gerra esperimentu bat eta bestetik izu bombaketa bat edo izua zabaltzeko bombaketa bat. Alde batetik, izu bombaketa modun helburua zen Jaurlaritzako indarrak desmoralizatu eta bertan bera frontea suntsitzea, kolpe bakar batekin, pertsona asko hil, posible bada gainera zibilak, izua zabaltzeko bai, eta baita ere halako hondamen material handia sortu. Eta bestetik esperimentua. Eta esperimentu baten katea da. Ez da Gernika esperimentua izan zela Gernika bakarrik. Baizik eta Durangon eta gero Eibarren, bai, pausos pauso, aurrera eraman zuten esperimentu baten azken urratsa da Gernika. Bombaketa guztiak agindu zituen Frankok. Hori ezin zen beste modu batez izan. Hain zuzen ere, Frankoren boterea horretan zeukan oinarria. Berak eta molak eta beste general batzuen arteko tabaidak eta botere nahi horretan, Frankok bakoitzak bazituen bere aldeko, bai, kartak, nola baita esateko bai, joku horretan, Franko nazan, hau. Bombaketa asko gertatu ziren Euskal Herria. Uztailaren 22 hasita, 36an, abuztuaren 17 arte, 37an, nik katalogatu ditut 1600 bombaketa operazio. Horrek esan nahi du 2000 bombaketatik gora. Frankok, gerra nahi zuen irabazi, eta alemanek, nagusiki gerinek, nahi zuen demonstratu, urrengo gerra, eta horrela dago garai hartako gutunetan, urrengo gerra, da Bigarren Mundu Gerran, edo gerra bera, bai, borrokatuko zela airean. Jaurlaritzaren dokumentua 1955 hildakokoa, eta badugu alkatearena eta beste 4 lekukoena Andra Maria errefugioan, noski, Arriazpian geratu ziren, 450 lagun hil zirela, hain zuzen ere. Babesleku horretan sartu ziren guztiak 3 ezik. 1900 da 2000-tik gora. Hori da erantzun bakarra. Hau da, historiografikoki, zientifikoki eman dezakegun erantzun bakarra. Askotan esaten da Picassoren Gernikagatik dala, eta hori ez da horrela hasieratik. Nola baita esateko, Gernika bombatu zutenean eta Picassok bere kuadroa Parisen zintzilikatu baino lehen, milaka eta milaka artikulu argitaratu ziren mundu zabalean Gernikari buruz. Hain zuzen, New York Timesek adibidez argitaratu zituen 73 artikulu. Hortaz, Gernika bazan ja orduko simbolo bat. Eta horrezegatik Picassok margotu zuen Gernikari buruz. Nahi zuelako salatu, bai, gerraren, barbaritatean, gerraren natura. Gerora, Picassoren eskutik, gaur egun, noski, Gernika ezaguna da Picassoren lanagatik. Informazioaren aria. Keep calm and bigarren kafea.
Espazio publikoek hiribizitzan duten garrantzia antzinako Greziatik gaur egunera arte presente egon den gaia izan da. Izan ere, espazio horietan elkartzeko eta eztabaidatzeko aukerak gai dira biztanleek beren hiriaren garapenean parte hartzeko duten moduan eragiteko. Auzoetako gizarte una indartzean, besteekiko zaintza eta kezka zentzua sortzen laguntzen da. Gainera, ezagutza kokatua bultzatzen da, hau da, lurralde jakin batean bizi direnen esperientzietatik sortzen dena. Hala ere, gizarte modernoetan, espazio horien rol estrategiko hori mugatu eginda, eta automobilen masifikazioa izan da hiri plangintzaren faktoren nagusietako bat. Nola berreskuratu espazio horiek? Nola garatu ezagutza kokatu hori? Ba, 5 proposamen ditut. Antzerkia, zirkua, klauna, jolasak eta instrumentuen tailerrak. Tira, ez dira nire proposamenak, bagatza antzerki jaialdiarenak baizik, lapurtu egin dizkiet. Aste honetan eta larun batera arte, Barakaldoko bagatzan, auzotik irten gabe antzerkiaz gozatzeko aukera izan dute. Antzerkia eta zirkua, klauna, txontxongiloak, nagusi eta txikientzako, barre egiteko, elkarrekin emozionatzeko. Baina noski, hemendik ezin dugu jaialdia aurkeztu. Auzoa, auzotik ezagutu behar da. Beraz, jaialdiko antolatzaile den Mikel Bikazari deituko diogu. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, wow, zelako aurkezpena, Hasteko, zer moduz? Soratuta. Eguna hankazgora jarri da gaur, Bai, eguna hankazgora jarri da, eta ja ginda jartzeko heldu dira 25 nerabe soro, eta ja hankazgora jarri naute erabat. Orain, 7 emanaldia egin behar duten nerabeak. Bueno, eske nerabe eta zoro sinonimoak dira, ez? Osa, ez da existitzen... Bai, no, eta guai. Lo que pasa que elkartu dira 3 taldeak elkarrekin, eta gainetik pasa dirate. Baina ondo, gustora, nik antolatu dut. Atxaldeo, Mikel, barkatu tartetxo hau lapurtzeagatik. Badakigu, 25 nerabe horiek gainera oso urduri egongo direla, gero ikuskizuna daukatelako, prestatu duten emanaldia eskaintzeko. Ze muzijoa jaialdia? Oso ondo dijoa, oso ondo. Nekatuta gaude, igandetik gaudelako antolakuntza lanetan, baina eskolentzako izan den programazioa oso ondo joan da, karpa berriro beteta ikustea, ume gehienak, aur gehienak, gazte gehienak, maskaria gabe ikustea, berriro martxan, oso bereziari da izan. Gaina karpa hori zirkodomoa eske ikusi behar da, Nei askotan galditu diate, zer da zirkodomoa? Eta ezin da esplikatu, joan behar da ikustea, ez? Claro, bada, domo geodesiko bat, alako kupula, ez? Eta barruan zirkoa egiten dugu. Hortik dator zirkodomoa. Eta ikusgarria, ja kanpotik ikusita atentzioa itzeon, baina ja barrun sartzen bazara, gainera urtero egiten duzu postu bat, estrenaldik, aurre estrenaldik, euskal artisten beti izaten da, ez dakit, topagune bat, edo bere lanak eskaintzeko lehenengo aukeraren bat, ez? Bai, pixka bat asmorrekin jaio zen, gu konpainia bat daukagu eta urte luzez, eta badakigu zer da maiatzaldera Arrigorriaga edo Leioako jaialdietan agertzea, eta hor ikuskizunaren etorkizuna jokoan egotea, ez? Eta badakigu batzutan ze zaila den ikuskizuna rodatu gabe agertzea hor. Orduan, apirilaren amaieran antolatzea jaialdia, bazen modu bat, konpainia batzuei emateko aukera, ikuskizun hori horrelako presio handiri gabe rodatzen hasteko modu bat, eta denborarekin igual gero aldatu behar badira gauza batzuk, edo mandatu, edo lehenengo test bat izateko asmo hori hasieratik izan denuen.
Gaina errepasatzen aurtengo egitara izugarria, Javier García Barre, nau, ikuskizunarekin, Zirko Txosko opera, hemen egon zan bere garaia Narine gurekin, Narine eta Oskar, Aukerean Jarriak, Hortzmuga teatrokoa, edo orain bi taldea ez, Tolita Saritaren mute, apostu ederra, ez dakit, eta falta zaiguna, gero itzengo du biharkoa. Baina, maia handiko, ez? Bai, eta Euskal Zirkoa potente dator, proposamen berriak potente datoz, eta oso gustora eskaini duten maiarekin, ze batzutan hori esan duguna. Ez da erreza, aurresten aldi batzuetan, ja ikuskizunak gain ondo ikustea. Así que bai, kontuz. Baina pentsatzen zuek ja 7 urte antolatzen, esango zenuke 7 urte hauetan, ez dakit handitu edo hazi egin dela Euskal Zirkoak. Bai. Eta batzuia nagusitu egin gara, eta momentu batean nik zalantza batzuk dituen, iraungo dugu, ez dugu iraungo, baina, bueno, azkenengo 2 urtetan ikusten dudan ikusita, uste dut etorkizun polita duela Euskal Zirkoak aurretik, bai. Bueno, Mikel, eta ze falta zeu ikusteko, oraindik aukera daukagu, gaur arratsalden, turukutupa taierra, edo Gazte Zirkoa emanaldi hori... Turukutupa, beste batzutan gaur jaialdiak auzora ematen du saltoa, Eta, antxerkiarekin egin beharrean, pues pentsatu genuen, hobeto zela aurrei jolasteko aukera ematea. Ez simbolikoki iruditzen zitzaigun azkenengo 2 urtetan, aurrei kriston kaina sartu zaiela, ondorio asko haiek ordaindu behar izan dituztela, eta gustatzen zitzaigun aurrak kalean berriro libre jolasten ikustearen asuntoa. Eta horrezegatik, turukutupakek duen proposamena zen guztiz egokia. Orduan, jolastuko dugu bizkat, eta gero bajatuko gara domora, eta nerabeek prestatu duten ikuskizuna disfrutatuko dugu. Gainera goen dela 2 urte, apirilak 26-en esan zuten umek baimena zeukatela kalea ateratzera. Ordu bete bakarrik, baina baimena zeukatela ateratzeko eta gaur behintzat bagatzan, ez bakarrik gonbidatuta daudela, eta derrigortua atera eta jolastu zirkoan, ez? Bai, eta jolastu, eta bai. Eta mugitu, eske bueno, mundu guztian txat izan dago gorra bizi izan duguna, baina hasi behar gara ja etorkizuna marrasten berriro, eta guretzat behintzat etorkizuna ezin da izan, azkenengo 2 urteak izan diren modukoa. Gero, ikusi dezakegu Giltzarrin ikasleen mostra gero, ez? 7 justo prestatzen ari diren 25 nerabe horiek, ez? Bai, orain daude hemen oiuka atera naiz karpatik, porque bestela zinezkoa izango zen. Claro, urritik etortzen dira astean behin institutoekin klaseak emotela, eta, bueno, guztiz, sorkuntza eta voluntarioa sorkuntza da plangintzaren parte bat, baina erakustea bai da voluntarioa, ez ditugu behartzen jende aurrean jartzera, baina gehienek baietz esan zuten, eta batzuk damututa ikusten ditut, baina oso polita, oso energia baizugarria, ez? Eta lehenengo pausuak ikustea 12-14 urteko gazteak hemen topera, pues ilusionagarria da. Eta biharko pastelaren ginda, Maite Guevara oso ezaguna urtero juten dela, edo aktuatzea, o behintzat bisita, Maite beti horreote da. Bai, que buen día, pues barre egiteko berdina, osea, ze behar dugu, barre egin, norekin, Maite. Eta, bueno, Maiterekin lankideak, lagunak, orduan, Kirkomoak beti babesten du Maite alduen guztia, eta, bueno, pues Maite auzoan ezin da falta. Eta uste dut auzoaren txat izango dela opari polit bat, eta azkenengo ginda Zirkomoan zirko eskolako ikasleen emanaldia. 8-12 urte tarteko umeak eta nagusiak haiek eskainiko dute azkenengo emanaldia. Izugarria egiten duzuen lana, Mikel, mendik esker beroenak zuei horregotagatik, gure Euskal Zirkoa eta haupazuek. Pentsasuek egiten duzuen lana, Tolosatik, Barakaldon egiten dugunaen inguruan, solako interesakin, gustatuko litzaiguke gertuagoko beste edabide batzuek ere interes antzekoa erabiltziko balute.
Plazer bat ba, Mikel Bikaza Euskal Herri osora, eta naiz irratiaren uinen bitartez, antxe egiten duzuen jaialdi zoragarri honen berri ematea kakapila, pazientzia pila, eta gozatu, oraindik falta den guzti hori ze gozatzeko modukoa da. Izan ondo, besarkada bat. Bai, mil esker, hau pasuen. Adio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Folklorista, eruditoa, etnografoa edo antropologoa, linguista, gauza asko ordezkatzen ditu Vladimir Propek. Ipuinen morfologia aztertu eta izen bereko liburu argitaratu zuen 1928an. Errusiako hainbat ipuin herrikoi hartu, maitagarrien ipuinak batez ere eta ipuinetan behin eta berriro errepikatzen ziren hainbat elementu aurkitu zituen. Elementu horiek, funtzio horiek egitura jakin bat ematen zieten narrazio herrikoi guztiei, behin eta berriro tradiziozko ipuinetan topa daitezken elementu horiei Vladimir Propen funtzioak izena eman zaie gaur egun, edo eman zitzaien. Gerora, kozazan, Europan gainontzeko herrialdeetan arkidatzitako funtzioien teoriak pixua izatea, baina itzulpenek eta lortu zuten azkenean. Eta gaur aipatu dizuegu, gaurko egunez jaio zela Vladimir Propeta. Haren inguruan hitz egiteko Jose Mari Karrere dugu gurekin bigarren kafean, bosgarren kafea hartzeko prest. Jose Mari Karrere, arratsalde ondan gitorri berriro. Arratsalde honi ez naiz hori zenbat gauza, folklorista. Hasi gara, Propen inguruan irakurtzen eta inbeste... Igual ni definitzen nina, ezker. Zuk definiziorik ez duzu behar. Hori bakigu, ja. Bosgarren aldia esate daula, definiziorik ez daukala Karrerek. Zertzen Prop? Linguista, antropologoa... Komunista bat. Atzo gauean, afalostean... Ez dakit honetaz hitzein daiteken, oraindik ez dute bede bekatu, ez da. Ez dute bede bekatu. Sovietikoa. Alaien sorpresa, atzo gauen afaltzen, nire semearekin alai, komentatzea, Propi buruz hitzein bar genuela, eta Jose Mari Karrere zetorrela irratira gaur ez, eta zein zan Prop, eta pixka kontatzen zerbait, eta batean esan zuen alaiek nire 8 urteko, 8 urteko semeak esatik. Ze pro zan Prop. Ze pro zan Prop. Eta propio gonbidatu zaitu. Pro zan Prop. Eta nik horregatik... Zeba zan Pro. Wow. Nik horregatik Propi buruz hitz egiteko propio, Sergei Prokofieven musika ekarri dut, hori ere komunista xamarra zan da sovietikoa, eta wow. Stalin ez zitzaien asko gustatzen. Ez bazion, egia da. Stalin komunista etzen, baina, bueno. Prop. Bueno, horretan sartu. Hori da. Prop. Prop eta ipuinek. Prop, egia zan, netzat deskubritutak, Prop irakurtzea oso zaila da,
oso zaila esan edo ze bentsatu ipuina eta izango dalako bat, bez, da zientifiko bat eta estrukturalista eta hori, eta horrean oso kuadratua dena. Baina oso interesgarria ere berean, eta nik uste dute, nik ikasi dutana propena, o ulertu dutana, edo bentsat nik uste dutana ulertu dutana, ez? Da, ipuina bera, ulertzea, estruktura, berak intzuena, azkenean, etzen hainbeste sartzen balor igual simbologikoetan, ez baizik, ipuinaren estruktura nola den, eta batez ere personaietan, personaien funtzioak, hau da, zer egite dute personaiek, eta hori nola estrukturazte du ipuina. Eta horren, oso interesgarria da batez kontalarientzat, ze azkenean badakizu egu testo ez dugu ikasten, eta jolasten dugu pixkat horregin, eta orduan nola baite erakusten dizu estruktura bat edukitzen buruan, ez? Horrela azten da, horrela garatzen da, gertatzea, eta gero gaina aukera duzu hori baldin badakizu, hortik ateatzeko, jolasteko horrekin, ez da, baina pixkat bertsolariek itegutea, sortzeko txikia, sortzeko handia, badakazu estruktura bat, eta horren barruan jolasten duzu, ez da, konparazio bat egiterren. Eta ni uste hori oso interesgarria da, ez bakarrik ipuin tradizionalak edo kontuzarrak ulertzeko, literatura orokorrean ulertzeko, ez da. Gero garatu zen eta batzu esate, kritikak eta gero beste estrukturatzen modu batzuk, aterazien, eta, baina nik uste dut berak egindako lana, esan behar zuen, niretzat kriston kokitoa. Ez, kriston hori egiteko. Bera, ekarri dut ere beren liburua, baina baita ere Afanasiev, bera oinarritu zen Afanasiev, da Errusiako mandazon gure barandiaran, o Grimm, ez da ezaguna, baina Afanasiev beste makina bat, berezik mendean, erdialdean, eta bildu zituen Errusiako ipuinak, pilo bat. Eta propek hartu zituen ipuin horiek, eta ipuin horietatik atera zuen bere ointzuen bere lanketa guztia, eta Afanasiev zautu behar duzue. Da, marabila, Baba Yaga, Sorginak, eta, mundu, Errusiarra ez, Errusiarra imperioak hartzen zituen herrietako ipuinak, eta zoragarria, estero batzuk, genialak. Eta propek hortik hartu zuen. Orduan, berak egiten duna da, horiek analizatu, baina mundu osoko ipuin guztiek erabiltzen dituztela funtzio horiek, estruktura horiek, gero gaude azpi funtzioak eta komplikatzen da. Baina horiek ez, eta nolabait frogatu struktura antzeko erabiltzen dituztela guztiak, ez da? Funtzio horiek 31 ez dira ipuin guztietan agertzen, baina ipuin guztietan agertzen dira horietako funtzioak. Eta zazpi esfera edo arlotan sailkatuta 31 struktura de funtzioa hauek, ez bat gutxio eta ez bat gehiago, 31, eta egun jarraitzen da vigente, ez? Claro, ipuina berrin jarraitzen da, baina gero daude azpi funtzio batzuk detailak sartzen da, ez? Baina zuek imaginatu, niretzat asko gustatzen pentsatzea ipuin bat nolazten da, hau da, zure etxetik atera behar duzu, ez da? Zerbait gertatzeko, zure etxetik, zure ingurutik, zure egunerokotasun horretatik irten, eta hor derrepente historia bat hasten da, ez da? Eta hor, gaina oso sozializatuta izan behar da, mandezagun, Amerikar estatu batuarren eredua da superheroia, ez du inor behar, nola da, jangoiko bezala, omnipotente, omnipresente, omnidena, baina ipuinetako heroiak behar dute harremanak, beraien bakarrik ez dute konponduko, behar du norbaitekin topatu, etxetik irten norbaitekin topatu, badago elementu magikoa ematen diona. Elementu magikoa, engaino bat, txanagorritxoena, bideotatik, ez? Engaino bat, erdu alako gauzak, eta hor joaten dira gauzak gertatzen, baina baita ere eroio horrek erabakitzen du. Ez da, erabakitzen du emakume zar hori laguntzea, edo ez. Erabakitzen du bideotatik joan, edo engainatzen diote, baina gero, eta guzti hori estrukturatzen du, eta ez da oso interesgarria da. Ulertzeko
guzti hori mundu hori, ez da? Edo norbeak historio bat asmatzeko, ez da? Historio bat asmatzeko, bai dituzu elemento batzuk, kombinatzen dituzula, eta potentzera historio bat osatzen, egiten dituzu historio... Horren begiratzen ez, garri dut morfologia del cuento propek, zuen oso interesgarria. Eta begiratzen ditzen zazpian txumeni ipuinaren formula, ez da? Hemen dago, ikusiko formula txiki bat, Y-koa, beta, A majuskula, B majuskula, C majuskula, dal, ostia. Hau da, zazpian txumen historia. Horrek zer, formula hau, hemen gertatzen dago, irakurtzen baldin magizu formula hau, badakizu, behar bada, ez duzu jakingo zazpian txumen ipuina dela, baina bai, ipuin horren struktura jarrituko duzu, eta behar bada, elementu horiek erabilita, dezakezu, beste historio bat, ez? Zazpian txumeren elementu berdinarekin, baina beste historio bat. Eta orduan da. Baina formula horrekin golioke referentzia propen funtzioietako batzui. Bai. Urruntzea gehi engainua, ken eroiaren erreakzioa, edo gehi eroia, bidaia borroka, benetako nortasuna ezagutu zigorra. Horia. Eta horrekin, zuk sortuko duzu, hori espada antzeko kontakizun bat. Eta orduan oso, zen egut, bada, horretik bertsoekin konparatzea gustatzen zait. Bertsoek zer dute struktura bat, ez? Bertxona edo txerri izate. Beste gauza da. Baina zu badakizu neurri hau behar dut, errima hauek behar ditut, eta hori ez. Eta hor, bateniz, betetzen eta horrekin jolasten, ez da? Edo nahi dut historio luzago bat, edo historio tragiko bat, bera luzatuko dut, punto gehiago jarriko jot, eta ez? Eta orduan hor sartzen duzu eta joaten zea, hone antzeko gauza bat egin dezakezu, eman dezagun eskolan ze, askotan, orain asmatu dezue ipuin bat, ez? Nundik hasi. Nundik jarraitu, ez, hau da nola zen, hasiera korapio eta bukaera. Eta hori da, bai, eta tartean, eta honek segurtasuna ematen dizu. Baikizu, zuk horko personaia edo nahi duzuna, etxetik ate horrela, joan behar dezagin ora, topatu behar dezagitzen. Hogeita maika funtzioiekin. Elemento magiko bat hartuko, elemento magiko bat izan daiteke argazki makina bat, argazki makina horrekin harrapatzen duzu jendea eta bertan gelditzen dira, eta gero erabiltzen dituzun nahi duzunean, edo, ez, derbende, hori Jani Rodarik esaten zuena, ez, bomba fantastiko bat behar duzu historio bat, entzat, ez da? Eta horretik niretzat da oso interesgarria, gero, ikerlariek eta hori. Pero, bada beste, ez dugu inoiz itzein honi buruz, ATU sailkapena, Arne Thompson Uter, beste, lehen egon da gurekin Juan Ignacio Artxuagak, eta ez dut, atuk zala sailkapen bat, propek proposatu zela zan teori bat. Hori da. Bai, azkenean, nik uste dut berezi behar dela, ikerlariek, ez, hori, dakite, asko Artxuaga bezala, nik ipuina kontatzen ditut, ez da? Eta gero ikerlari horien lanak, gu gara alako, nola zaten da, hori besteen kontura bizen... Parasitoak, ez? Gu parasitoak gara. Nire hon betxezen hortan, sartu zanetik, karreo. Bosgarren aldia. Ez, hor... miura bezala, ez da, pegatzen da hor, eta orduan, horiek egite duten lana, gure lanerako nola aprobetxatu, ez da, biltzaileak egiten den lana zoragarria, ez, biltzaile batzuk behar bada, oso biltzaile hona dira, baina hobe ez kontatzen astea bildu dituzten historiak, baina bere lana, eta gure lana zer da, hau guztiakin, historia kontatzeko, edo erakusteko nola, zure imaginazio hori Rodarire, bultatzen gara ez. Oda, imaginazioaren sozializazioa guztio gara gai imaginatzeko eta eman behar dizkiozu tresnak, ez? Nola imaginatu, nola egin dezakezu, ez da, bomba fantastikoak edo formulak edo tortilla. Askota gertatzen bai ikerlari horiek baita ere parasito sentitzen direla ipuinkotalariekin, eske igual simbiosia edo izango dela, ez? Bai. Hori pentsatuko du. Propen teoria hau gero hermeneutikan ere asko erabili da, musikan ere sonataren interpretazioetan, eta
bueno, esparro zabala hartu du, ez? Eta hor ja, akaso horregatik prop definitzea hain komplikatua da, ez? Akaso bera izan zerbait zen, baina gero, esparru askotan haren teoriak eta haren funtzioak oso erabiliak izan dira, eta horrek bihurtu du, agian bera etzen gauza asko, ez? Bai, ez da egitegi esan, nik uste dut, askotan badauela lilur, ez da nola esan, kontalari zan, ez da? Zatai, zepolita den hau, zepolita bestea, oso ondo, baina horrek ez dizu laguntzen ulertzen egiten duzuna, ez da? Behar duzu arrazoia ere, behar duzu, ez da? Jakiteko, zer kontatzen nola egiten dutan, zer zergatik hau kontatzen dut horrela eta bestea horrela, eta hori azkenean arrazonamentua da, kontua da, sormenean badago arrazonamentua, eta gero hori nola egiten duzu, hau da, poetikoa, ez da? Poesia batek, behar bada izango du, hitza hau pentsatzen dut, oso estruktura, beste guztia, gero irakurleak ez du somatu behar hori. Somatu horrean beste gauza bat, novela batean, novela estrukturak, onela, personajeak segertatzen diren, ben irakurleak ez du somatu behar hori, horra atzean dagoen lana razional hori. Bai, edo zineman bertan, ez, argiaren tratamendu hau, edo kolorearen tratamendu hau, edo konturatu daiteke edo ez ikusle, eta hor dago. Berzu jakin fizika, kimika, eta gauza arraroiek. Bai, horregatik interesgarria da prop. Berbada, norbaitek hartzen badu morfologia alkuente oso ze txapa, ez dut dira ulertzen. Edo ez, ze azkenean lan zientifikoa da, ez? Baina, begiratzen badiozu alde hortatik, derrepente baditu interes asko, edo begiratzen enitzen hemen, beste bat dauka las raíces históricas del cuento, besteak bezala euskeraz ez dagoena eta norbait. Bueno, badago, Juan Cruz Igerabidek aipatzen ditu eta jartzen ditu euskeraz bere bularretik mintzora horretan, formulak eta aipatzen du ere, baina gero, azten zu indizean, hemen, eta da, geniala, bueno, ni ez gustatzen zaizkit indizeak, ez da? Eta, la serpiente acuática, la navecilla transportadora, la serpiente engullidora, la serpiente en el cuento maravilloso, el ayudante encantado, el objeto encantado. De repente, o sea, formula. Eta gero iten du, analizatu hori, baina tituluak berak, kapituluan eta tituluak, el reino lejano en el cuento. Bueno, ni bentsako guamatein, zer izaten du netaz. Eta aipatu zu, Juan Cruz Igerabide, Leno Barandiaran hitzagertu da hortik, Leire Diaz de Gereño batzutan aipatu dau, zeintzu izango ziren euskal, ez dakit, ikerlari horiek egun edo, bueno, gure historian, zeintzu gure prop, zeintzu dira gure propak. Azterketa hau, suspendituko dut, azterketa hau ere. Nik uste dut, Euskal Herrian ipuinaren gainean gezurra badiru edo nustut oso ez ezaguna da propia bezala talakoak, ezta? Sekulako altxorra dago eta sekulako ikerlariak eta bilketak ondan referentzia Espainia bezain batzutan gehiago, ezta? Ze hain ere mutxikian, ze hori beti behar dugu gogoratu hori, ezta? Ere mutxikian gure hizkuntzan, 19. mendean, Gizon Wenster, ez da izen bat, Barandiaran, Marikita, bueno, halako jende pila bate biltzen, baina baitare Barandiaran, ez da ulertzen, mitologiatik, eta hori, lotuta 19. korrentekin, ez da, Kirimana egin zutena, Afanasiev egitu, ez, hortik dena lotura, hau da, gure ikerlariak egon dira, une horretan, ematen ziren korrintekin, ez bide hortatik, eta ez dut aipagarria eta gaur egun daude pilo bat, ez da, egiten baladak, gauza pila bat, Leire Diaz de Gereño bere zearekin, tesiarekin, ere nolabait hizkuntzaren erabilera edo orain errepikarekin ari dena eta jende asko errepika eta zer hori, baina nigu ez atxagak ere errepikari garrantzia asko ematen zion, ezta? Osa eta dauka poma hitze esan berriz esan hori laboak kantatzen duena, hitz bat berriz esan eta zen eta horrela gelditzen da, ezta? Eta nolabait eta orduan, uste dut ikerlari
gaur egun asko daude. Ez ditugu ezagutzen, eta gaina, ipuinen munduan, ipuin tradizionalen munduan, nik uste dut, neko lan oso interesgarriak, ez? Eta egiten direla, eta bildumak oso interesgarriak dira, ez? Eta bate, neska nola zen, oso batea ekarri nuen, hau da, humorea... Maialen Moreno. Bai, zarrutzen bizena. Eta humorearen gainean, nola egiten zuen, Nafarroko historiak hartzen, beak bildutakoak, ez da? Eta, ze interesgarria, ze jende dabilen gai honekin, eta ze ezaguna egiten zaigun, ez da? Ze ezaguna egiten zaigun, hor guztia, eta ze garrantzia izan duen eta duen euskal kulturan, guzti horrek, ze garrantzia. Gertatzea, bueno, askotan orain guatzai zaitari garretzin gaubelak, ez da? Eta horre zeite, ardo, xua pasak, eta venga, historia kontatzen, pasadizuak, besteak, alakoak, eta guzti hori, badiri da anekdotario bat dela, edo guatzen ez anuntziaranak ere bilduma eta lanketa handia egin duela naikin eta mitologian eta lakoak, ez da? Eta behin irakurtzen itzala basa jaunak, dezen zen, hor garraz inguruan, basa jaunak, kalabaza bat hartu, ez? Uztu eta, klasikoa, kandela basartu, eta gero bidezi horretan jartzen zituzten, jendea izutzeko, ez da? Eta basa jaunak, dezen zieten. Eta hori kontatzen izan behin gurasoen etxe mazkaltzen, eta hori egiten genuen alegin, eta hemen alegin hasi zen. Eta hori egiten genuen alegin, hartzen genuen alako laza bat, eta horren errepidea, Madrileko errepidea, pasatzen zela. Izian behin, kotxe bat, kamioiak Madrilea alakoa, baina. Horren, eta karo, ez argirik eta zerre. Eta jartzen zituztela horiek errepidean kotxeak izutzeko. Ez da? Eta zazu, ostras, ez? Nola, ze mundu imaginarioiek dauden. Eta ez dut erantzun zuri galderari, ez, baina ikasi dutalako zeharkako bideak hartzen. Ez, baina, esan egut, uste dut baloratu, eta ojala edukeko bagenu prop bat egiten Barandian edo Wenster edo alakon bildumak Afanasievekin bezala, alako Euskal Ipuinak struktura guzti hori, bueno, nola propek egin zuen igual ja, baina badaude ikerlari asko egiten hori, ez dakit asko, baina badaude batzuk esaterako, isildu ganez horrein, leire diadekeraino esaten zuen, beraz izenean Ipuinak edo kontaketak, zehazki, aztertzeko, baina hori, hemen ez dago ezer hori hartzeko, eta beha, zeltasuna zituen referentziak hartzeko beak egin nahi zuena, orduan joan zen Suizara, egon zen Frantzian, eta hemen ez zuelako bihatzen, alako beak nahi zuen ikerketa hildo hori noltzen lantzeko material askoik, ez da? Eta orduan, zut animatzen dut guztia, eta hau sozializatzen, ze gelitzen bada liburu batean hor, oso ondo dago, baina ez baduzu sozializatzen zertarako, ez da? Norbaiti erronka botatzen ari zarete? Ez eskerra, ez dakit, altaboza jarri barko genuke horrelako figuretan, ez, ikerlariei, eta gure propioak, seguro daudela, seguro jarraitzen direla ikerketa sakonak egiten honi buruz, eta ni gustatuko leitzadeken ez bainka altaboza jartzea hor. Lehen Juan Ignacio Artxoagari pixka zirikatzeko esan diot, ez gero Jose Mari Karrera dator, eta hemen ibiliko gara prop, eta, bueno, propek badu lotura Levi Straussekin, airetasunaren aita antropologian, eta, bueno, airetasuna Euskal Herrian eta Euskaraz aztertu, ez da egiten inorka aztertu guztuen, Artxoagak baino gehiago, eta Levi Straussekin badauka olako zea bat, Barandiaranekin, noski, eta Roland Barthes agertzen da hor, bueno, Roland Barthesen ikasle zuzen izandako bat nire irakasle izan zen, eta har gorroto zuen prop, ze Bartek bazion alako ezin ikusi bat, urteak zeramatzalako ipuinen funtzio eta teoria horiek aztertu eta plazaratu nahian, eta batean prop agertu zan da, bamba! Eta ikaragarrizko, gorroto da, edo beti baliatzezuela dozen aitzaki propekin eta gero, sartzeko. Beti bakizu gero teoriak aldatzen dira, beste bide batzuk, eta hori ikerla, guk ere kontoren artean niltzen garrala. Ez denak ez, baina
Baina horrek ere aberazten du, ez? Bide berriak eta bata igual bestearen kontra, beste desuazten, edo aberazten du, Einstein bera, zea kuantikare etzen sinisten horretaz. Einstein, eta oso askarra zen. Ez duena, nik uste dut, esate dute, berez, ez zuen onartu nahi ikusten zen. Esan egut askotan, halako hausak edo erlatibitatearen teoria eta guzti hori. Bueno, mai horietan ez. Gu mai asko zapalagoan ibiltzen gara. Baina egila da, asko laguntza dutela, badaugat, Javier Kaltzakorta, zea, markinarrak, horre, kriston lana, bilketak edo beste asko geza, oso interesgarrian, baladen gainekoa, baladen historiak, ez da, eta nola ripikatzen diren gai horiek askotan, brodatzen ari nintzen, enezalen jarririk, aire bat entzun nuen, itxasoko aldetik, entzian, kantaturik, hori, da, sekuestro bat, ez emakumeat, piratek sekuestratzen dute, Europa osoan eta Grezian daude alako, sekuestroiek, ez? Eta repente joaten lotzen, eta ze behira ze aldaerak, hemen Katalunian dago bat, bestean. Eta oso interesgarria da, ze azkenean, nire zabentzak kontalari bezala, aberazten hau, eta ematizkit asko ez aukera gehiago, edo gauzak moldaketak egiteko, nola moldaketu ezakizu, jode, behira, tradizionalik behira zenba berzio dauden hemen, ez da? Eta propen estrukturak erabilita, badakizu hoiek nolaite irakurtzen, eza? Kontxo hau gertatzen hemen, hau gertatzen hemen, eza? Eta hori oso interesgarria da. Esan? Gero, ingo du froga bat propena. Ba, hoxe dugu momentua. Bai, ez dira propen kartak, oso Dixit, ez dakit esan diteken markak. Bueno, mai torri zen aurreko astean Dixiti buruz hitz egitera, eta... Irakasle batek erabilizuela bere ikasleekin, guain dela gutxi, eta, bueno, Twitterren jarritu. Joko bat, mai joko bat, nik ez dut oso ondulazten, baina interesgarria kartak ez dira ilustrazio. Piskat, propen idea, funtzioetatik baude, kartasko atase propen funtzioekin, eta jolazte. Eta da, piskat, ilustrazio bakarra dira, eta nik egiten nuen nire jobekin, eta horrekin, eta baita ere eskoletan, batzu da, taroteko kartekin, ere oso interesgarria, taroteko karta zezu identifikatzen duzu personaiaren funtzioa, edo imaginatzen duzu ez, dorrero, eriotza, tal, orduan hoiekin historiak asmatzea, ez da, bat abatzekin. Egingo dugu, hauekin, ilustrazioak, ez, oso politak, ode pile bat, orduan, egingo duguna da, lagun artean historia bat asmatu, ez, orduan. Ados? Askar berdu egin, Kontxita Beitia, dagoeneko telefonoaren bestaldean daukaguta, baina egingo dugu, bai. Kontxita Beitia bide batez, kantua bentzun da, badakizula zure txanda badatorrela, eta arratsalde honetan, gitu horri bigarren kafera, Eta ingo du askar, ze beti eskatzen dute, diguzue guri ipuin bat kontatzea. Ipuin bat asmatu baromen dugu, eta zuk entzun, eta gero andereño lanak egingo dituzu, epaituko duzu gure ipuina, bale? Ba, gizue berez, lau, orduan, hasiko da norbait, eta gero, eta azkena, inberdu itxipuina, eta tartan zaudeten emerzu beratu, eta, ez? Orduan, struktura bat egiteko, lau parte ditu historia honek. Ezta? Orduan, ni hasiko naiz. Ados? Bendo, ezagit ikusten den, faro batzuk. Itxasarri batzu diazta. Itxasarri batzuk, mendilan daudenak, eta, ez? Bazen behin, urruneko herrialde batean, itxasar giz, eta ez gazteluz, betetako zelai bat. Batean, ume batek ikusten ditu bi begi susmagarri. Barraskilo baten gainean doan errota batek astindu ditu haizeak eta gariaren aleak hasi dira euria balego bezala bista guztia trakesten eta hor alepila airean dabiltzala bueltaka. Cesaria! Eske, nik uste nun Jose Maria si eta mai bukatu goztuela. Nera kutxik harta behintzat lagunduko zaitugu.
emakume beltzaran bat, ile afroamerikararekin. Eta aurdun dago, eta barnean duen aurrak liburu bat du. Eta oso polita zen hasteko, baino ez hor tartean. A ber, berriro hasiko gara. Josemari kontatu du. Zein izan da zure... Itxasargi, gazteluak beharren itxasargiak zaudela. Bazen behin gaztelu handi bat. Bertara gerturatu zen neskatxa bat, eta somatu zuen gazteleren ateak nola zabaltzen zien pixkanaka. Ate atzetik, bi begi gorri daude begiran eskatxari. Eta bapatean garialeak astintzen dituen barraskilo baten gainean doan errotak astindu ditu gariale hoiek. Eta ipuin hau, Tennesseeko hiri batean oraintxe irakurtzen ari da ume bat bere ama afroamerikararen triparen barruan. Eta alabazan. Eta ez pasan? Zardadilla. Kalabazan. Zardadilla Tennesseeko plazan. Conchita Beitia, gustatu altzaizu gure ipuina? Bai, oso polita. Oso polita. Zer modu zaude? Bueno, oso ondo. Zuek, bai, oso arratsalde ona pasatzen izatenik. Arratsalde osoa zuekin bat nago. Bai, eta beraz, bidaiatu duzu parke naturaletan Barrena, Lisboaraino joan gara, gero Barakaldora, orain Josemari Karrerekin Sovietar Batasunaren garaitara, eta Krupe eta beste ekin. Eta gero beste Dimitri bat ere hortaz ere etxe egiten eitzaren, Dimitri bat bakarrik ezagutzen dut asko eta gehiagi, baina ikusten dut badaudela beste batzuk ere beste gauza batzuk egite dituztenak. Bai. Ederki ba. Aizu, aurkeztuko diogu jendeari Conchitaren gaurko gaia. Ze asko Karmele Jaio entzungo zenuten, korrikaren amaiera festa horretan, Donostian, hilaren 10ean, nola aritu zen, lekuko horren barruko mezu ura irakurtzen, eta bertan, aipatzen zituen hainbat pertsona eta hainbat izen. Eta izen hoien artean agertzen ziren, bai Elbira Zipitria, bai Izaskun Arrue eta baita Julene Azpeitia. Esan nuke gure entzulen artean, Elbira Zipitria ezagunena zela. Eta Conchita Beitiak Elbira Zipitria ondo asko ezagutzen duela, eta haren inguruan hitz egin digula ere badakizue, baina badira hor beste bi emakume, Izaskun Arrue eta Julene Azpeitia, akaso euskal imaginarioan hain ezagunak ez direna Conchita? Edo behintzat, gu bigarren kafean hainbesteko maiztasunez aipatu ez ditugunak, eta, euren inguruan arituko gara, hurrengo minutuetan, eurak ere, korrikaren mezu hortan egonik gure buruetan ere presenteago egoteko pauso hori eman dezaten? Bai, batez ere ezagutu dezan, ez da, jendeak ezagutu ditzan. Bi hoiek dira, nik uste dut nahiko galduta daudela. Neri behintzak kalean eskuk galdetu diate. Elbira Zipitria zein dan badakigu, entzun dizugu zuri behin baino gehiagotan ere zein zan, baino besteak ez dugu sekulan entzun. Orain pixka bat agertu eta saldu nahi beste personaiak ditugut. Eta ze emakumek izan diran, eta zenbat odako emakume esotere ditugun Euskal Herrian. Gure onerako, zarantzai gabe, eta euskeraren onerako. Eta nola baitere hoiei, naiz eta omenaldia hundia izan, Karmele Jaiok irakurizun zunean hiru izen hoiek, dan hoi eman zigun bihotzean, guri behintzat, Elbirarekin eta ibili ginen, bere ikasle, gero bere lankide, eta izan ginenok, ea Barrenean sartu zitzaikun bere izena entzuterakoan, ia justo entzun genitun bestea, gero irakurri genitulako. Baino, bai, Elbira entzutea izugarrizko gaina lehenengoa aipatuzun, eta izugarrizko, bizipoza eman zigun. Iritsi gerantara behintzat, ez? Horrelako gauza batean, beste jenden aurrean ia bere izena ematen nahi da. Eta, oso pozik. Eta Elbirari buruz hitz egiten ari gara da, gogoratu behar ditut bi gauza oso importantea diranak. Bat, aurten egiten ditu 80 urte
gerra ondorengo lehenengo ikastolak berak jarrizunean. 80 urte, errez esaten da, Eta 40 urte hil egin zala, ere, gogoratuko dugu horten. Eta hori dela eta, omenaldi bat antolatzen aigea zenbait personek eta zenbait erakundek. Adibidez, diputazioan, eta hau esan ide, eta gero zabalduko dugu mendik aurrera egunen batean, edo esaten dutenean, eguna eta hola, baina diputazioak eskultura bat jarri behar du, diputazioan barruan. Bi aldiz esan dute data, baina ez dute bukatu ez dakit eskultura, edo estatua bada, eta ez dakit atzeratu egin dute, eta bain esan digute azkenekoak izango dela, edo maiatza, edo ekainan. Eta orduan jarriko dute, eta, Elbira beste leku bat hartuko dula, ez? Kontxita, ondo baderitzozu Elbiraren inguruan eta proposamen edo gertakari hauen inguruan hitz egiteko denbora ere hartuko dugu aurrerago, baina ordua bueltan ikusten dudalako, akaso Izaskun Arru eta Julen Azpeitiaren figurei helduko diegu. Bueno, pixka bat ez, bakarrik aipatuko ditut eta ia pasatzen naiz bezengana. Gero EITB dokumental bat egiten ari dira, gero kriptan izango dugu mai inguru bat, gero urriaren 26an hortaz izango dugu, Maider Oleagak egizuen filma ere emango da lugaritzen, Zineforumen barruan, eta abenduaren 17 kale jira, bersolariak eta dantzariak aldezarrean, eta 26an beteko dira 40 urte hil egin zala eta ordun meza izango da San Bizantzen. Bueno, hori da, Elbirari buruz, esan nahi nuena, eta orain arte esan ez deana, ez da urtean zehar. Bueno, orain Julene Azpeitia, zarrena da, bietatik zarrena Julene Azpeitia da, eta hau hartuko dugu, ez da? Bueno, Julene Azpeitia, persona oso famatu da, eta urtero ikusten dugu, esario Julene Azpeitia, ipuizariak, eta zuek ere entzunek izango dituzue urtero, segurasko. Izena ez dakit oso ezaguna egiten zaizuen, baina ez bereziki. Izenak, akaso entzun duzunaren sentsazioa baina gero ura emakumeak kokatzeko gaitasuna, ni behintzat enuen. Ja, bueno, pues Zumaian jaiozan, 1888an, eta Bilbon izan, baina Donostian eta Bilbon egin zituen ikasketak, eta oposaketak Valladoliden egin zituen. Bakizute hemengo ikasketak eta bukatzeko beti jugar izaten gendula Valladolidea. Garai hartan behintzat. Eta bueno, antxe egin zituen oposaketak, eta lehenengo postua aterazun. Gero eskondu eta Mexikora joan zen, eta 4 urte pasazituenan. Non? Eta gero Mexikora. Bai. Eskonduta zenarrakin, zenarrak hango lana zeuken, edo hango auskalo beharrak zituen, edo honera etorri eta berre karrerakin hasi zen, hau da maisu lanak. Eta gerran esiliatua izan zen. Segurazko lanean hasi zanen euskarazko klaseak ematen zituen eskola publiko batean, eskola nazionala garai hartan ezan izango, nazionala hori frankismokin etorri izan, baina eskola publiko bat izango zen, eta euskaraz emango zituen klaseak, eta bueno, pues exiliatua, eta exiliotik etorri eta berriz ere hasi izan denean, baina zigortu egizuten. Eta zigorre izan zen Euskal Herritik kanpo bialtzea eta eskolak ematea Burgosea agindu zuten, bai. Eta Burgosen 3-4 urte pasazitun, eta gero, etorri izan, eta berriz ere hasi izan euskarazko klase batzuk ematen, ezin balin batzun umeekin, ia urte horietan numekin azteko horrelako zea bizitza izan balin batzun, olako zigorrak ezilioa eta hori dana ez dioten ezer egiten utziko, baina oso pedagogikoki oso berritzailea izan zen, eta horregatik Euskaltzaindiak
Euskaltzain ugazlea izendatu zuen eta 1975. Eta lehen ikastoletako handereñoa izan zen, lehenak, pentsatzen gerra garaiko baino lehenago joak. Batzuk den ikastola batzuk, eta bietako bat hau izango zen. Eta orduan, Bilbora jun balin batzan izitzea eta hor Bizkaialdean edo izango zen ikastola. Eta bi gauza zituen buruan aurrak eta euskera, eta noski biak uztartuta. Eta asko idazten zuen. Euskadi, Karmel, Jakintza, Egan, Zeruko Argian, horiek ziren aldizkariak, eta aldizkari horietan idatzi egiten zuen. Eta bere izena, sinatzerakoan ez zuen jartzen Julen Azpeitia baizik, eta jartzen zuen Arritokeita, ez dakit. Arritokieta, bai, ezagutzen dut, baina Arritokeita ikusi dut. Edo bestera, Tene Azpeitia ere, sinatzen zuen. Irratian ere, bai, Radio Popular, Loiolako Radio Popularren eta Radio Arraten ere egiten zuen, eta ipuintila bat ere idatzi zituen. Eta gero, urtero egiten da Zumaian, orain bera gogoratuz, ipuin lehiaketa bat, Julen Azpeitiaren izenean, eta Durangon literatura lehiaketa bat egiten da, ez ipuin lehiaketa, baizik eta literatura lehiaketa, eta gero hango, Durangon jarri zutenean guarderi edo eskola municipala, izen hori jarri zioten, Julene Azpeitian izena. Nik uste dut oso personai garrantzitsua ikusten dugu zen olako sufrikarioa pasatu zuen alde batetik bestera, baina olako sufrikarioa pasatu zuten euskeraren alde lana egiten zuten persona horok esango nuke, baina emakumeak batez ere. Eta bietako beste zer bat, adibide bat? Beste izen bat ere badaukegu, eta hori da Izaskun Arrue. Eta hiru horiek esan zituen, Nervioa Zipitea, Izaskun Arrue, eta Julen Azpeitia. Izaskun Arrue, Arriben jaio zen, Arriben Nafarroa da. Bai, Gipuzkoako mugatik oso gertu, baina Nafarroan, bai. Oso gertu, bai. Atalion ondoan, egongo da, ez? Hori da, bai. Atalionoko eskolan hasi izan, 6 urtekin. Euskal Herriako katzearren, Tolosatik barrena, Naparrorako bide zaharrena, Lizartzatik barrena joan, eta lekun berri eritxi aurretik, hortxe azpirozen magalean dauden biharri. Bai, bide hartatik joaten ginen guztietan izora bilatuta juten nintzen eta ikusi ere zintun egiten nire herri horiek. Baina beti txora bilatuta, ez denaiko azpirozetik joaten ginen, hori azpirozeko bidea zan, ez? Azpirozeko bidea, bai, azpirozeko mendatearen atarian igarotzen ziren herriak, bai. Ni txora biloikera garrapatzen ditun orduan, hori Kontxita, nik ostiral goizetan Ronkalesan unibertsitatetik bueltan ere ajeadarrarekin zorabioak garrapatzen dituen. Karretera berberean, akaso 50 bat urte beranduago, baina karretera berberean. Bai, bederatzi urte arte egon zan Atalioko eskolan, baina bederatzi urteekin, bakizu nora bialdu zuten gurasoak eskolara, Tolosara, egira segertu zenuten, eta ezagutu gabe, ikusten. Bai, eta Tolosan gurasoen lagun batzuen etxera bialdu zuten, eta 5 bat urte edo egingo zitun. Eta gero handik, Donostiko Teresianora ekarri zuten, eta batxillergoa egitea. Eta nik ere Teresianoan ikasi nun, eta ez dakit honek nolako horritzapena izango nun, izango zuen Teresianotik, nik euskerarekiko behintzat eta ez zuten
harreman kaskarra hartan, egin edazi zidan euskera erabagaltzea. Beraz, konprendituko dezuten bezala, ez dakit asmatu zuten asko edo ondo Teresia Zarran ikastolara edo eskolara ekartzea. Fama bazun, gainera herri monjak ziren, ezien monja osoak, eta orduan, ez daki liberalagoak izango zirala edo, baina ez liberalak eta ez ezer. Baina tira, pasatu zan garaioera, eta gero ni gainean tokatu zitzaidan Leicester handik oso denbora gutxira, Elbira ezagutzea. Haze pagoetxan edea, ezin dezaket inolaz ere eskertuko nahiko mundu hontan nire bidea hori izan zala ez. Bueno, honek ere, Valladolidea, jonzan, rebalida gainditzea, eta Donostian geratu zen, eta lanean, eta eso, lanean ez, irakasleko tituloa atera behar zuen, batxillergo osoa egin zuen, 7 urte ziran orduan batxillergokoak, eta bukatzen zen Valladoliden egintako errebalida batekin. Bueno, honek egin zuen, irakasleen ikasketak eta erizaintza. Eta irakasle moduan lana lezaetan egin zuen. Nafarroko diputazioak eskola txiki batean. Nafarroko diputazioak oso eskola politiak egiten zituen herrietan. Askotan ikusten da herri batetik pasatzen zea eta orain elkarteak eta izaten dira, baina oso politak ziren eta eskola txikiak. Eta 24 ikaslekin pasatu zuen, ez dakit 8 urte edo egin zituen, baina azkenean Gasteizera joan zan eta eskontu zan, hau ere, eta senarrarekin eta batera, Gasteizera joan zan, eta noski, han ikusi zuen, bertan ze euskerarekiko ez dakit sormena edo sortzaileena edo danak erraldunak ziran, bere inguruko guztiak, baino euskerarekin zerbait egin nahi zuten. Eta ordurako Gipuzkoan zita zeuden ikastolak, ikastolak edo etxe eskolak ez, eta asko eta asko Elizaren babesean, katekesis moduan, edo laguntzen modu batean edo bestean. Antolatzen hasi ziren horrelako zerbait Gasteizen, eta izaskun bazekiten, hori euskalduna zala, eta deitu zuten 1973an, ia jarriko otezun, Donostien eta ia ordurako Bilbon ere bai, ia jarrita zeuden ikastola txikiren bat, eta berak, ez ezan zuen. Eta, baina bere praktikante lana, praktikante izan iret erizaina, lezaetan ere, zegonean, egiten zuen, praktikante lana ere egiten omen zuen. Eta hemen ere, ez omen zuen utzi Gasteizen. Baina, gero ikastolan hasi zanean, pixka bat ikusi egin bazuten nundik nora hasi eta nola joez, eta orduan, etorri izan Donostira, Karmel Esnaldekin egin zituen praktikak, eta, antolatzen hasi zan, alako zerbait Gasteizen, eta, funtzionamentuan jarri zan, eta Gasteizera bueltan, zerkaz jaskalean ez dakin nun dagoen, bere etxeko ateak ireki zituen, 14 neska-mutilak, onzian berarekin, eta handik 3 urtetara, 80 aur zituzten, eta orduan, eta beste etxe batean, edo lokal batean, edo ematen hasi ziren, edo bilatzen hasi ziren, eta beste 2 andereño ere bazitun. Beste 2 andereñoiek Donostiko erresidenzien, andereñoaren erresidenzien egin zituzten praktikak,
eta nik ematen izkien klaseak gainera, zidan, ni baino asko zetarragoazian, 40 urtekoak edo zidan bi hauek. Eta gero, handik, Olabide ikastola sortu zen arte, 1978, Olabide ikastola sortu zen, jendea diruz bagamutzen zuen, beste batzu lanez, igeltxeroak balin bat zeuden gurasoen artean, igeltxero lana egiten, eta, horrelako lan asko, eta alako batean euskera batua sartu nahian eta azizan euskaltzaindia, eta Olabide ikastolak onartu zuen, euskera batuan aitzea, eta honek ez izan soportatu, elbidarik ez zitzaion bezala, euskera batuan sartzen ari zan moduan, ez zeuden euskera batuaren aurka, baizik eta nola aidizien sartzen. Era diktatorial batean sartu zen, egun batean hitz egingo dugu. Hori da, nik uste Kontxita Beitiaren inguruan ere, barkatu Kontxita, Elbira Zipitiaren inguruan gehiago hitz egingo dugunez, euskera batuaren sarreraren aferari ere helduko diogula, baina 6 eta 2 minutu dira, eta guk saio agurtu beharko dugu, Kontxita. Leku askotan, utzi zuen magisteritza, enfermera bezala egin lana, eta gero, bere lanez kanpo, euskarazko klaseak ematen ziren helduei. Hori izan, historia, beste bi emakume hauena, eta hontan bukatzen da gaurko saioa. Kontxita Beitia musio ondi bat, asteburu ederra pasa, eta datorren ostiralera arte. Gauza bera, eta gaur pozik, Azabatu gabe. Hori da, zoriontsu eta goxo aritu gara. Mai Goraztiaga, zuri ere, datorren ostiralera arte, Jose Mari Karreren aideken arte, iketxe ontan, atek irikita uzkek. Ni sasi jakintxu goek badugu... Aio, Kontxita, aio, Jose Mari, goiore zeiza, ondo pasaste buruat, astelen arte. Eta orain, Pegilekuroaren eskutik, aria tartean, utziko zaituztegu, naiz irratian, gu astelen arte bagoaz, arratsaleko lauetan hementsi izango gara. Jarraitu hementxe, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.